Entu zaudete proiektu hontan? Ba, gaude, estrikaian ibiltze ginean Ferrapoa, Txomin, Erik eta ni, eta guain berrila sartu dana Galder Izagirre, baterian. Vale. Eta hola xe, ba, ohore bat guretzako, Galderrekin daitzia, eta baita estrikaian ibiltze zianak ere, laguna hundila ditugu, eta ohore hundila behiekin eutian. Bikain. Bueno, eta bertan, ze musika topatuko jau? Roka, esango nuke, Vale. baino rock zaratatxua, beste estilo batzun eragin desentekin, eta baina batez ere nahiko zaratatxua esango nuke dela. Vale. Melodikoa ere bai, aldi berian, musika oinarria bada oso zaratatxua esan demezela, baina ahotsa oso melodikoa da, orduan musika kontraste hori dago, eta ni uste laguntzen dula entzuten edo nola baita esan. Bikain, seguru baietz. Bueno, nik gaina entzun diet eta asko gustatzetik, onna. Eta bueno, diska berrian, zenbat abesti topatuko izki hau? Behatzi abesti, osatzu dut diska, eta 2022ko urtarrilan hasi ginen grabatzen. Urte hurren izate guantxe horren. Hoi da, guantxe urte horrenian. Behatzi kantuetan, denak animalekin zer ikusi edukiko edo... Bai, a ber, kantuak beak edo hitzak animaliei buruz izan baino gehiago, zerbait kontatzeko animaliak erabiltze eskila baitzaki bezala, eta animalien histori bat sortzei hau, baina azpitik beste histori batzuk kontatzeko gure egunerokoan eragite ziutekenak edo presente dizkiaunak. Azkenian da, guretzako dek modu bat, letrak sortzeakoan eta gauzak sortzeko momentuan jarri irizpide bat edo jarri erronka bat, eta venga, ondo ontan ingoituten animalien inguruan, da erronka horrek pixkaitek divertigarria egoa sortze prozesu hori. Ze animali sortze dituzue, ze animali topatu Ba, ber, daude beletxuriak, oreinak, baliak, Bontxo, ez da zikurzio, laneara garriak. Baina, bueno, oie, hortanetik, kantu guztitan animalin bat agertzen dek. Balia zer, de gorillokoa, osautzekoa, o geta jarra, nungoa balia. Zarauzkoa, beti, nik izango jarra. Erdila geta jarra izan arren, zautzen aldi merdit. Ondo zio. No, erdila geta jarra, zer da, guraseko geta jarra aztekik, Nik aita zekak geta jarra, eta familia erdila antzekat geta jarra. Vale, ordu norze, hostia, segun balia nahi, cuidado, ez da? Segun zene galdetze ziakien, ba erantzuna bat bestia izatek. Ondo zio.